No, Jenny Joplinek Nagore Bargas izeneko neska baten istorioa kontatzen du. Eta esango nuke pertsonaiaren novela dela. Eta Nagore Bargas da, ba, 80ko hamarkadaren hasieran, Euskal Herriko herri industrial bateko langile auzo batera jaiotzen den neska bat. Hasieratik, jaiotzetik bertatik oso identitate, bueno, komplexua daukana. Aitaren aldetik, Espainiako etorkin pobre eta ezkertiarren alaba da, oso familia politizatukoa, ideologizatutakoa, zapalduen kontzientzia sendoa daukan familia batekoa aitaren aldetik. Eta amaren aldetik aldiz, Goierriko baserri pobre bateko azkenengo alaba, akonplejatuaren alaba da. Bere amak ies egingo du landa girotik, euskal girotik, erlijio girotik, herri industrial horretan ba, berriro ere ekiteko. Nagore Bargas haurtzaroan bizi dituen baldintza makurrek oso identitate gogorra, oso identitate irmoa eraikitzera daramate eta 80ko hamarkadan eta 80ko hamarrekoan kalean eta gurasoen tabernan garaiko giro sozial, politiko, pilpilian zegoenarekin kontaktu zuzenean hasiko da. Eta momentu batean, ez, ba, errebeldiaz, bueno, topera dagoen neska hori ba hautsi egingo da. Eta bere ordurarteko autoirudiak eta identitate zaharrak ez dio balioko. Eta ikasi beharko du ba, estrategia berriekin aurrera egiten. Eta badago novela guztian halako alderaketa bat edo ba, Nagore Bargas protagonistaren egoera eta evoluzio partikularraren eta Euskal Herriaren edo Euskal Herriko giro politikoaren azkenengo hiru hamarkadetako bat trajektoriaren artean. Ez bat egiten dute bi pultsuek, pertsonalak eta kolektiboak. Nagore Bargas herri Bilbo baino herri txikiago batean hasiko da, bere haurtzaro honetan erabezaroan, baina gero hirira jauzi egin nahi nuen eta Euskal Herri Herrian ondoen ezagutzen dudan hiria Bilbo da, bertan bizi izan nintzelako. Eta gustatzen zait, idazten ari naizenean espazioak menpean izatea edo ezagutzen ditudan espazioetan mugitzea, horrek ziurtasuna ematen didalako eta horrexegatik dago Bilbotik asko eta gero Nagoreren historia eta Jenny Joplin bada oso liburu esango nuke intensoa, bizia, ekintzaz betea, aldi berean zikina, ilunetik ere badaukana, badaukana intentsidadetik eta iruditzen zait Bilbok edo garaibateko Bilbok behintzat bat egiten dudela tonu horrekin. Bueno, oso ezinez kejatu, oso harrera ona izan du, izaten ari da. Badauka sentsazioa nik asko eman diodala historio honi. Uste dut, beti saiatzen naiz 100ko 100 ematen, baina kasu honetan 100ko 100 eman dut denbora luzean eta egunero eta modu oso intensoan. Eta, bueno, ordaina ere alakosia izaten ari da, ez, maitasun handia jarri dut lanean. Eta jasotzen ari naiz bueltan, ba orain deskantzatu. Oso nekatuta bukatu dute urtea, novelaren amaierari elkartu zitzaiolako bagero promozioa eta txapelketa nagusia, bertsolari txapelketa nagusia, eta orain deskantzatzen saiatzen ari naiz. Eta, bueno, nik ez dakit, letrekin daukadan harremana jarraitua da, ez naiz eta fase desberdinak dauzkan, eta bueno, ustu aldi baten ostean iruditzen zait orain betetzea tokatzen zaidala, bizitzea, irakurtzea,